Goazen gaurko elkarrizketarekin, sarreran aurreratu dugun moduan, Nafarroako Gaztediaren Kontseilua ezagutuko dugu, eta orain lantzen ari dituzten formakuntza poltsak ere. Nafarroako Gaztediaren Kontseilua ezagutuko dugu gaurkoan. Gaur Ibai Aranburu dugu gurekin, bera da gure gaurko gonbidatua, bertatik dator, eta parte hartze teknikaria da. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ba, ondo, pizka bat urduri, baina ondo. Bai, kontatzeko gogoekin, ez? Bai, hori beti da aukera zoragarria, beraz, pozik hemen egoteaz, bai. Bai, konta iguzuzuk, zer da zehatz mehatz Nafarroako Gaztediaren Kontseilua? Bueno, ez da saltzen erraxa. Alde batetik Gaztediaren Kontseiluaren helburu nagusiena da, gazteok ditugun beharrak eta nahiak nolabait aldarrikatzea eta defendatzea gobernuaren aurrean. Orduan, zentzu horretan Kontseilua da gazte guztion tokia gure eskubideak aldarrikatzeko, gure beharrak kontutan izatea sustatzeko, eta zentzu horretan guztion artean batu eta gure beharrei gu erantzun bat bilatzeko. Hori alde batetik. Eta bestetik, gazte elkarte guztiei laguntza eskaintzea. Behar duten edo zein zentzuan, ez? Formakuntzan, edo diru laguntzak bilatzerako orduan, edo haien arteko sarea sendotzean. Gutxi gora bera, nolabait esan da, hauek izango lirateke ditugun bi helburu nagusienak. Eta, nolabait transversal moduan, gazteon parte hartzea sustatzea gizarteko esparru guztietan. Gehien bat politikan zeren eta hor da erabakiak hartzen diren tokia, ez? Gazte parlamentua sortu, ezakit, bai, horren baitan dago, ez? Bai, hori da. Azkenean gazte parlamentua da, justo partaidetza sustatzeko beste proiektu bat. Proiektu hau sortu zen Kontseiluaren barne dagoen elkarte batean, eta elkarte honek Kontseiluari aurkeztu egin zion. Kontseiluak oso interesgarritzat hartu zuen proiektua, eta orduan bai elkarte honekin eta bai Kontseiluarekin batera Nafarroako parlamentura eraman genuen aurrera eramateko presupuesta onartzeko eta bar. Eta zortea izan genuen eta interesgarria iruditu zitzaien, eta orain bigarren legislatura edo bigarren urtea bukatzen ari da, eta udata gero hirugarrena hasiko da. Bai, kasu honetan ekimen nahiko berria delako, ez? Bai, berria eta gainera estatu mailan pioneroa, hori da, aitzindaria. Ez dago beste esperientzarik estatu mailan eta Europa mailan beste bi edo hiru. Orduan zentzu horretan oso pozik gaude, ez, horrelako proiektu berri bat aurrera ematearekin. Eta gainera esperientzia oso positiboa izaten ari da. Pasa diren bi ikasturte hauetan bete egin dira parlamentario gazteen toki guztiak, 30 osotara, beraz, badirudi martxa ona daramala, ez? Eta espero dugu gero eta erreperkusio eta ezagupen handiagoa izatea baita ere gizartean. Gainera sortu zela oso modu, justu orain dela gutxi ikusi nuelako, ekimen konkretu horren bideo aurkezpen bat, eta WhatsApp baten bidez, edo WhatsAppa sortu zen, baina talde bat ideia izan ondoren horrela 3 lagunen artean, edo ezakit. Bai, hori da, azkenean, lehen komentatzen nuena, elkarte baten sedean edo, hori lagunen arteko moduan, ez, horrela, garagardo artean eta horrelako ideia bat suertatzen da, eta poliki-poliki ideia horri bueltak ematen, ikusi zuten agian errealitatera eraman zezaketela, eta begira azkenean horrela izan da, ez? Orduan, nork daki, ez, batzutan hasiera batean eroa dirudien ideia bat, azkenean benetazkoa bihurtu daiteke, eta hori da baita ere Kontseiluko beste helburu bat, gazteok ditugun ideiak eta proiektuak aurrera eramaten laguntzea. Bai, hori da adibide bat, baina hori seriotasuna dagoela horrela sortzen dire ideiak, eta gero burutu arte, hori da. Bai, eta Kontseiluari dagokionez, zenbat denbora darama? 30 urte baino gehiago, denborarekin nahiko txarra naiz, baina 32 edo 33 urte nik uste eramango dituela, beraz,
oso ibilbide luzea dakar bere atzean, eta bere argi eta bere itzalekin, ez? Momentu honetan, momentu oso politan gaude, oso momentu txarretik gatoz, eta orain indartzen berriz ere, beraz, asko dago betzeko eta asko dago ibiltzeko, baina ezin gara kexatu ez da ere. Aldatu da sortu zenetik, esan duzu, bai, epe honak eta epe txarrak izan direla, zen olako garapena izan du? Montaña rusa bezalako bat, bai. Batzutan, ni urte daramat, orduan ez dakit ez da ere pasaden urteetako xehetasun guztiak ez, baina, izan dira momentu oso onak non gobernuak, kontseilua oso importantetzat hartzen zuen eta gure ideiak, iritziak kontutan hartzen zituen, beste batzuetan ez, eta gero baita ere presupuestari begira egon dira urteak non eta indartu egin den presupuesta eta ondorioz jarduera eta ekimen gehiago eta sakonagoak egin ahal izan diren, eta beste batzuetan non eta bakarrik pertsona bat gelditu den lanean, eta egindako lan guztia bertan bera utzi behar, eta berriro guzti hori berreskuratzea eta martxan jartzea asko kostatzen den, ez? Orduan, denetarik izan da, bai. Nortzuek osatzen dute kontseilua? Momentu honetan, gazte elkartek osatzen dute. Osotara 50 elkarte inguru daude kontseilu barnean, hauek batzar orokorra osatzen dute eta haiek dira erabaki garrantzitsuenak hartzen dituztenak. Hemendik ateratzen da nolabaiteko juntantzeko bat, 50 elkarte izan da ezin dituzu egunero erabakiak hartzeko deitu, orduan elkarte hauek nolabaiteko representante batzuk izendatzen dituzte, eta hauek dira egunerokotasunean kontseiluan egoten direnak egunez egun erabakiak hartzen, asanbladan erabaki diren irizpideak betetzeko. Eta gero, gaude, voluntarioak daude, eta beste alde batetik talde teknikoa. Ni adibidez talde teknikoa naiz, eta esparru desberdinak lantzen ditugu talde teknikoan, asanbladan eta juntan erabakitzen diren gauzak aurrera eramateko. Eta orduan gobernu aldaketek zuzeneko eragina dute kontseiluan? Kontseilua bai eta ez, zeren eta kontseilua sortu zen zuzenean lehi baten ondorioz. Orduan, berdin dio printzipioz nor dagoen gobernuan, legearen bidez kontseilua hor egon behar delako beti, gazteon ahotsa nolabaiteko errepresentazio hori izateko. Hori indartu daiteke edo deuseztatu. Orduan, depende momentuko egoera, batzutan indar gehiago ematen zaio eta beste batzutan gutxiago. Orduan, hastapenetara bueltatuz, lege bat zela eta sortu zen? Bai, hori da, 80ko urteko hamarkadan, egon zen nolabaiteko elkartegintzaren boom handi bat, eta ikusi zen gazteriaren ahotsa eta iritzia kontutan hartzea garrantzitsua zela, eta horri nolabait bideratzeko kontseiluen figura sortu zen. Sortu zen izateko horrelako zubi bat gazteria eta gobernuaren artean, ez? Baina, egia da, hau 80. urteko hamarkadan zentzu asko zuela, baina egia da baita ere orain 2019. Urtean gaudela, eta gazteok egiten dugun parte hartze modeloa eta elkarte modeloak ere aldatu egin direla. Orduan, badaukagu hor lan polita eta gogorra ere bai, aldaketa hauei egokitzeko eta elkartegintza modelo berriak nolabait ere gure baitan hartzeko. Eta horrek suposatzen du lioa, zeren eta legearen arabera, hori dira burokratia kontuak. Orduan, esan duzunarekin, lan egiten duzue elkarteekin, ez norbanakoekin? Baita ere, ni partaidetza teknikaria izan da, nire lan gehiena da elkarteei laguntza ematea, haiekin egotea eta behar dutenarekin bere haien ondoan egotea. Baina gero baita ere, nire lankidea adibidez aritzen da sozioekonomia arloan edo, orduan etxebizitzarekin zerikusia duten gauzak edo lana bilatzarekin edo formakuntzarekin berak ere horrelako orientazioa edo proiektuak egiten ditu. Orain martxan daukagu kanpaina bat,
praktika eta beken kontuarekin lan baldintzak, guzti hori salatzen eta lan baldintza duinak nolabait aldarrikatzen. Alor asko ukitzen dituzue orduan? Bai, saiatzen gara, klaro, gazteriarentzako interesgarriak diren arlo guztiak nolabait ukitzen. Zeintzuk dira gazteriari interesatzen zaizkigun arloak, guztiak. Orduan, klaro, guztia abarkatzea gehiegi da, ez? Orduan, ahal duguna egiten dugu, bai. Bai, eta besteak beste formakuntza poltsak dituzue? Bai, hori da. Urtez urte kontseiluan antolatzen ditugu formakuntza desberdinak gazte elkarteak edo gazteekin lan egiten dituzten elkarteei eskaintzeko eta horrela indartzen joateko. Zer aurkitu dezakegu hor?